Zorionak Leharti Baikiko Challengearen lehenengo etapa hau, eta garaipena zuretzat izan da, egun erabakigarria izan da gaurkoa lasterketan, 10 segundo atea dizkiozu baia 3. Valeria Balgoneni, eta bueno, ja errenta polita atera duzu. Naizta gaur, gu guzti pentsatzen dugu, juniorrek abantain pixkat izan duzu ez, afizionatuen txandan aizea altxatu da, eta horre seguro balintzatu duela lasterketa. Nola junda? Bai, eskerrik asko, egia esan oso guztua. Banekin, Alejandra Neirak denbora oso nahi indula, eta superatzia nahiko zaila izango zala. Baina, ateatzean ritmona hartu eta ondo ikusi naiz, eta ja, hanezu beldean ekan aurretik, eta ja, azkenian behar ikusten nion urrutin, orduan horrek motivatu indi, eta ja, bukaeran pasatzea lortu eta orduan guztua. Kabarra bat eta bizitza normal bat aurrez aurre buruz buru egin dezu. Bai, ni lentikularrak inatea naiz, baina egia da horrek de hobetu diteula, lagundu diteula, eta egia esan nik uste etzala igual rekorrioenak aurrak inatatzeko orduan karreterako bizikletakin ateatzea erabakiet. Egun oso gor falta dira eta gainera afizionatuen kontra. Ez dakit beldurra, errespetua diozun? Indikan karrerak nola jungoian ikusi berra da, baina egia esan aurreko karrerak ikusita eta lehen gortian nola juntzan ikusita motivazioakin, lehen gortian ikusi nun juvenil asko aurrian egon ginala bi karreretan, orduan ikusiko dugu zemuzatatzeian. Zorionak. Eskerrik asko.